Epa, hola, que de vuelta Ratu Eskaleko bigarren saioarekin lehenengokoa nahiko ondo hartu baitzenutelako. Beraz, hemen gaude animatuta. Aldaketa txikitxo bat egin nituen maso batzuetan. Bale, zaitu nahi erakusten. Ez dut guztiz gogoratzen. Egia esan da, baina bueno. Adibidez, Robeko masoan sartu nuen karta bat zana Nosaus hirugatik hau Beneat the Grounds ikusten duzu, Souffle Fia Ambush in Your Opponent's Deck when draw you summon a 4/4 Nerubian. Hau adibidez sartu nuen, bueno, aldatu nuen hortik zeozer gehiago, Warriorren ere zeozer sartu nion. Gustatuko litzateke jakitea hori Nerubianoena ea guztintzako duten ez da bakarrik berarentzat, bale, zebez. Saiatu naiz erakusten Nerubianoen karta, nahiko ondo dago egia esan da. Nahiko ondo, jaztuko du partidatxo bat galekin. Nahiko karta ona, bikaina oso ondo laguntzen du. Egiten duena da, hori ikusten duzu, hiru karta sortzen ditu bestaren mazen eta ateratzen duenean lauko Nerubiano bat sartzen dute mai gainean, osea, primeran. Hunterrean sartu nuen karta bat amargatik, ateratzen zuen zazpi bat, nun hiru karta lapurtzen zenituen, eta kreatura ziren karta guztiak mai gainera ateratzen zenituen, bikaina hori be, bikaina, osea, flipantea, besterik gabe, osea, flipantea. Versus Usan. Bale, azteko ondo, bigarrenak gara. Bale. Gustatzen zen nola azten garen. Zelai berria da hau ere. Polita. Ui bo. Ui bo. Hau aterako dugu. Nik eze, Zapurtzen? Ez, hau? Hau bez. Hau bez. Hau eskapurtzen dela. Ba ez. Harima atera daute. Venga, horra doa dirua. Ze polita. Bala, ateratzen digu hori. Ostia. Ui boa. Maengo dugu hau erabilio lan. Katoko dugu eta gu txanpontxa irabaziko dugu. Eta txanpontxa erabili eta hau atera. Ze polita, ze ondo. Bueno, ikusten duzunez, txampona ematen gaitu, ateratzen dugun aldi, osea, burura eratzen dugun aldi bakoitzean. I wonder. Ba, esan zugati. Hostia. Haz egiten gaituen. Vale, min bat. Vale. Aterako dugu hau. Eta gehi bat eman. Honekin oneri eta honekin. Eta honekin ona. Eta listo. Ondo. Gero eta txampon gehiago izan gero eta hobeto, momentuz. Zaituko gara bidoriru batzen izateko, bada espada.
Zer egiten duen, ez dakin oso ondo nola kontrarrestau karta hori. Ulertzen diot, putada hautsa da, ez izatean nola kendu, erditik. Vale, min bat egingo digu. Eta emango diot Divine Shell. Batak esan nahi du eraso nahi digula. Vale, babeitu ze ondo. Agur! Zaindu! Bez, txaurrengo kotxandan berdin nirko gaitu. Karta hau. Lengo kotxandan nila dago berdin. Baina gutxenez, gastatu du Divine Sheldeko karta. Eta gu bitxan fon ditugu beraz. Hori ondo etorriko zaigu. Ateratzen zaidan Nerubionen karta erakusteko. Vale, hau honen truke. Aterako dugu hau. Eta lehiko dugu hau. Haseko diogu burura. Hau honekin kenduko dugu. Eta hau hona. Fuera. Primeran. Ondo goaz, momentu, ze bitxanpon ditugu pelgat kreatura, dekogu bestori zuzere gatatzen badi gol pizkatxo bat, golan, desagertarazteko. Ez doa txarto goza, Zer egiten digun. The gates are open. Vale. Vale, ba, erabiliko dugu momentuz. Ba, erabiliko dugu. Bat eta hiru fuera. Burura. Momentuz ez dituen esan karaktera kenduko diogu. Eta hortze. Momentuz hor. Ja dago ja jaken tipoa. Ze bizitza rekuperatuko ditu. Vale. A ver. Eta gure txanda. Afuera. Ongi. Olantze. Eta olantze. Eta olantze nator lagunak, barkatu. Boi! Hortz, bale, barkatu, justo bizi laguna sartu denan deitu dit. Kagoen la leche, a ber, sortzi bizitza. Kombo bat. Bale, ondo. Lau min. Batera utziko dugu, ze fastidio. Ufa. Bueno, irabazi dugu, armarekin bakarrik, ja, irabazten dugu. Zugu ikusi Nerubionen karta azkenean. Printzipioz ja, burura, oza, gu erasotzen ja irabazita dekogu. Edo sendatuko da. Bai, listo, irabazi dugu. Betu kargadun bat, baina bueno. Eta listo. Bueno, ondo, eman dizkigu kartak. Ez dago batere txarto. Ondo. Ez dakit izan den amarrekoan edo... Osea, zen izan da amarreko kriatura... Izan da hemen edo... Betu, hau da, bai. Dragon Free Cards and Put Minion Warriorrean izan da, bai. Oso ondo dago hau, saiatuko naiz, jolastuko dugu dain Warriorarekin, piskat erakusteko
ateratzen duen bitartean zeman goazen kontrolatzen, bale, 10 minutu. Erakusteko ea gertatzen zegu karta hori, jaken Nerubian noena segun atera. Garrosh versus Thrall! For Doomhammer, victory or death! Vale, a ver. Bale, genuko dugu hau momentuz. Eta bigarren agarra ikusten dudanez. Oh, mordizkituz atera izango dugu, ze ondo. Vale, txanda pasa. Ewan, epage, enauer, jandepor, apatekan. Bat, bi, hiru, lau, bost, eta sei. Vale, toten bat atera dugu. Alma erabiliko dugu, eta katuko dugu horri. Drone attack. Vale, va. Aterako dugu hau Corneri murura. Ondo. Hortxe. Eta lehengokan aterako dugu hau, aprendiz de... eta online mekanikon hau. Eta lan murdizkit edo ere izango dugu gurekin. Noski ateratzen duen arabera, baina printzipioz hori da plana. I wonder. Vale, borlot bat, ondo. Zau, lehengoko txandan, kristal bat gutxiago izango dau. Hau, saiatuko gara ateratzen. Katxiz. Lau mana ditu. You shall not pass, vale. Cabroia. Ontza. Hori da. Alan. Abona en contra. Ejecutar. Abona en contra. Listo. Lan kreatura bat sakrifikau dugu, baina ez hoberena. Eta utzi diogu hemen hau, ez duela efekturik. Toki bat okupatzen, gainera. 0-3 bat. Vale. Au. Ordan. Hortxe. Eta txanda pasa. Baten bizitzen behatu zaigu. Txarto, baina bueno. Toko hauek bi hemen emergentza baterako. Hauetan niona puntu bat bizitzak endu kreatura guztiei eta hau, hori, ejekutar ikusi zuen lehen zen bere efektua. Ostia, zondata zaion hori. Vale. Atera seguna hor urrengo aldugunera. Just me, Mr. Mordizkitos atera dugu ja. Ze polita. Mardiko gunean hau aterako dugu izango da ja. Lo sumo.
Mordisquitos. Neko War. The gates are open. Vale. Argi zegoen. Bueno, en contra tengo luego LAN. Bueno, en contra tengo luego LAN. Bueno, en contra aterako dugu hau eta hau. Hau oso ondo dago karta hau, batzuetan egin dezakeiola ondokoari ere mina erasotzen duenean, ondokoari ere hemen egin dezakiola. Nahiko ondo dago. Eta post bit eta karga. Vale. Erasoko digo neri. Ez guri. Nekin ona. Hau hemen. Etatzen da pasa, beste hau zindut atera oraindik. Nahiko berdinduta gaude kartetaz, hori ondo polita da jakitea. A ber, zer egiten duen bera. Ea zozer atera dezakeen edo ez. Lehenko txandan flipatuko da baterako dudanarekin. Bai, claro. You wonder. Eta nik ondo pasatuko dut. Hostia. Bai, atera. Beitu. Hemen ikusten du honen efektua. Wow, que potra. Wow. Zenolako potra. Chaval. LOL. Lola, zenolako potra izan dudan. Eta un pata de ladera, chaval. Eta un pata eta bi karga. Buah. Ya está irabazita dago partida hau. Osea, listo. Buah, que. Buah. Buah, chaval, que. Buah. Beitu. Sortzi. Eta honek ere hiltzen da, venga, bazuk. Toma que toma, ta! Justo horren habilitateagatik irabazi dugu, basikoki. Zan dugun potra lintxe bertan duen. Buah, chaval. Buah, a ber, zema doaz. Ama sortzi, duentezio daukator. Lehoziko dugu sobretxo bat, eta erekiko dugu, ordeko gula urretxoa. Bai. Ok. Heroiak ikusten duzunez diruz da, eskinak. Zan dezakegu nahiko, mantu zauge daude, nahiko politak dira, baina, bueno. Aurrerago. A ber. Zabalduko dugu ja, gaurko Rattuskal hau bukatzeko. Taska! Zaska. Vale, arraro bat. For each friendly totem. Vale, ostia, está raro bat. Wherever you discard a card, gain +1/+1 warlock. Magalentzako hau dago super ondo. Bueno, hau badeko gu. Eta, bueno, hau ez dago bat ere txarto, paladinaren txako. Sartuko dute egia esan da paladinaren masoa, orain txartan bukatzen duenean grabatzen.
Eta izan da Road to Euskal bigarren saioa lagunok, espot guztoko izatea. Guztoko izan bazue, bak izan bar duzuen eta estereo lagunok, zaindu!